Alde batetik sortzen da, Euskal Herri mailan ematen ari den eraikuntza lanetan ari gara prozesuaren arira, ez? Hemen Irun herrian hildorretan lanean dauden gazte ezberdinak onera ekarri eta horren inguruan zerbait egiteko asmoarekin. Eta hortik aparte gazte mugimenduan modu autonoman edo hildorretatik modu autonoman lanean dabiltzan beste hildoetako jendearekin, ba, bueno, lantalde bat sortzen da. Eta martxan jartzen ditugu 15 aldi hau. Jardunaldi hauek sortu ditugu ba pixka bat guk identifikatutako behar batzuei, behar vital batzuei erantzuna emateko, ez? Ze, bueno, azken finean sistematik elikatzen diren eta boterean dauden indarrek eskaintzen dizkiguten aukerak ez doaz bat gure beharrekin eta gure benetako kezkekin, eta orduan ba ikusi genuela pixkat beharra hortik guk nolabait aldundu eta guretzako izango zen zerbait sortzeko, ez? Eta bueno, ba pixkat helburu horrekin sortzen dira jardunaldi hauek ere kolektibizatzeko gure kezka horiek eta ja ba modu bateratu batean guztien artean zerbait sortzeari begira, ez? Gure gaitasunetaz ere jabe izatea eta bueno, ba norbait hortik ja sortzen hastea. Guk gero erabili ditzakegun tresna batzuk, ez? Erramienta gutxa bat ezarakoa. Eta bueno, ba horren arira jorratu ditugu hainbat aldo, hildo, ba autogestioari loturikoak, ze azken finean guk sortutako zerbait izan behar badu, ba hor autogestioak berak kriston importantzia du, ez? Kolektibizatzearena ere gure artean kaskatzen gaituen hori edo identifikatzen dugun hori kolektibizatu beharra dugula eta bueno, ba noski beti ere burujabetzaz jokatuz, ez? Eta gure buruak ahaldunduz hori posible egin ahal izateko. Bai, argi daukagu gazte realitate batetik eta gazte perspektiba batetik eki behar ditugula diskurtso eta oinarri teoriko guztiak, bai eta praktikoak, eta eraikuntza edo eraikitzera pauso horretan gure realitate propiotik hasi behar garela, ez? Gure gazte garen enean gure realitatea kontuan hartuz. Eta realitate horren baitan ba, kokatuko genuke bai gazte boterea eta bai helduen boterea eta zelan pairatzen dugun helduen botere hori eta nola kudeatzen diren gaur egungo gizartean sistema helduen sistema errepresibo hori nola kudeatzen dituen beren privilegioak.